Gaurko egunez kandelak eta argizariak bedenkatzen dira. Aldi baten, kandela bedenkatuak leku kutunen baten gorde eta urtean zehar apartekorik egonezkero erabili egiten ziran. Ordekogu ba zera, kandelario, hilen bien ospatzen da eta da kandelak argia bedenkatuteko egua kantu bat beberrezitatu be kandelerio lerio esaten dana eta kasureko Gerniken nore berreskuratu egin dabe eta elizatik aparte be herrien zehar egiten dabe umeakaz eta holango ibilbide bat eta holan. Lehen hau normala izaten zen, ba, mesara doan jenteak hori kantetea. Eta hori zabal ibili da Bizkaia osoan. Bihar San Blas jaia ospatuko dugu, Gotzaina izango da buru Abadinoko mesa nagusian. Gero dator, zera, San Blas. San Blas beda ganadu feriekaz eta lotute dau, da animaliek eta bedenkatuteko bebai, eta animalien jatekoa eta, por ejemplo, San Blas eguneko mesara, jenteak erbaten dauz bedinkatuteko gauze batzuk, zertzuk. Iziten dire jateko gauza batzuk, eta bueno, karamelo batzuk, galleta batzuk, eta etxerako. Iziten dire ganadu eri emoteinako zenak, honik hartaburu batzuk, eta holan. Eta iziten dire bebai, ariek, San Blas ariek, samanipinteko iziten direnak. Aste honetan bertan, tradizio hori jarraituz, eguenean agate deunari kantauko dautzagu.